Guzere egiten genuen, bueno, ja hor de etapa diferentea da, zoaz azten. Gu, neuken gure kuadrilla, eta gure kuadrilla nahiko kuadrilla zen. Ez genuen talde bat, hor zeuden talde bitu dango. Madalenatarrak eta bat ez be kale barrikoak erolako zuzen. Eta hor zegoen ja burruka bat. Baina, bueno, gu hortik aparte nintzen diren, ez genuen olako. Gu genuen, mendiko arazoa, eta hori baginen inkietoak. Alde batetik, elkarteak, sozietatea, zer nola joan, eta tal, eta bueno, mundua, ez genuen konforme mundua nola zegoen hori. Eta, bueno, nik uste hortik azizara gauzak egiteko asmoak, ezta? Bai dantzataldea, bai mendira joaten ginen, alpinorekin, baina joaten ginen mendira. Eta, bueno, hortik sortu zen, gure kuadrillako bizitza. Apur bat astiro joango gara. Aipatu duzu mendira joaten zinetela. Hori nola izaten zen? Nortzuk joaten zinen? Ni mendira joaten hasi nintzen nire arrebarekin. Gero, hortik, ez dakit nondik hasi nintzen alpinorekin harremanetan. Alpinoan zegoen zeharkabean. Badakizu. Agizu nun zegoen, ez da? Sansonen... Nik esango nuke kale barria eta komentu kalean artean. Eta, bueno, hor, bizitza soziala hor ere egiten zen. Ara joaten ginen, komentatuz, elkartzez, edo zer hauzetarako izaten zen gure punto. Eta handikaz batzen genuen, eskursionak. Ara joan, ez beste toki batera joan. Pentsa, daukat argazki bat, nik uste hori, 15 urtekin ero, badakizu alpinoa egiten du konkursoak, mendiko konkursoak, zenbat ido dozun, eta ez dakitzen. Eta gero, urren urtean, moten du domina hotzo bat, medaila hotzo bat, erolako zozen. Eta daukat, konkursoiek egiten nuela. Eta nire bezala, beste batzuk. Angel Temerri ezagutuko zenun? Handik edo ez tekin nuen ezutu nuen, baina ja zintzen jente beste kuadrilla. Ni jesuitako kuadrilla eta bestea guzti diferent izan zen. Jesuitako kuadrilla batzuk, Durangara ziren, bat zan Carmelo eguen darrak. Baina gero hori, bat zan jesuita iten, eta jesuita izan, eta jesuita jarraitzen du, nire egitena. Eta gero zan beste bat, Javier... Hori bizitzen Kutxeaga eta konbentu kadean eskin egiten duen etxean txitsu bat zegoen, oain ez da guen, eta hor bizitzen. Eta gero ja, hortik, nausierak, Carmeloani baino nausiago zen, eta ziren bere izinko egiten, eta nik uste dut mendien bitartez eta ez dakit nola, baina hasi nintzen Arregi, Egia, Etxano egia da, nire jarraiera ia jesuitetatik daukaz, azken baten Etxano, esan joan, beste guztiak joan ziren bezala, Etxano negatu zen, gero ere joan zen, baina hortan pentsatzez.